bertsoak, musika, pintura, eta, nahiko berezia, zuek, baita ere, erakargarri gerta dakizuen, eta, zuk ere horren aritik, esango diguzue, gero zer editu zaizuen. Bihotzak gure bihotzak, bihotzak gure bihotzak, taupada estuta motzak, arnasaldi jolazti bat eman zien auspotzak. Bilbioke Estefanok soinua ekarri duen, esan dio. Eta Estefanok ez du behar izan, askorik zer eta apopillo etxera joateko, eta handizetik neu, magalean nekarrela, ja, bertaratu zer eta kantinera, eta antxe bere lagunen aurrean lanean jarri nau. Espainiarrak maite dute, ere aberri España, zerretik ez euskadi oiek Espainia baina. Andre gizon mutil neska, sarri eskutik joaten baitira, askatasuna ta festa. Gaztelera nagusi. Pintura. Altzia, venite alla Chile, barceta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Izan ere nizako oso kezkagarriak diren jarrerak eta jokabideak ikusi baititu zer eta zumata herrian. Eta horiek guztiak esatera, hona gatoz zer eta jasokunde giza honetara. Zalusi eta balai, eta guk hori nahi, osein zen bestea, bazuena ospea, alare oiek utzita beste kontu baten tita, jarri nahi nuke burua, arrakasta segurua. Hemendik aurrera